Hainbat legelari bildu ziren ostegunean Bilbon Bizkaiko abokatuen bazkunan, egunkaria auzia ikuspegi juridikotik aztertzeko. Islari nagusiak Jon Berbaele Utrezko Unibertsitateko Zigor Zuzenbideko katedraduna eta Luis Martín Mingarro Madrilgo abokatuen bazkuneko dekano ohia izan ziren. Jardunaldian Nazario Oleaga Bizkaiko abokatuen bazkunaren dekanoak, Joseba Azkarra Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailburuak eta Andres Urrutia Euskaltzainburu eta notarioak ere hartu zuten parte. Lo que yo he criticado en nombre del gobierno es que no se pueden estar utilizando constantemente las medidas cautelares cuando saben que esas medidas cautelares lo que hacen es de una manera definitiva cerrar un medio de comunicación, me da igual qué tipo de medio de comunicación sea, ¿no? Y sobre todo la dilación injustificada de todo el proceso. Creo que estamos ante un claro acto de injusticia, fruto fundamentalmente de una más incidencia política que jurídica, ¿no? Y eso yo creo que es importante denunciarlo y con esa denuncia solidarizarnos con quienes en su momento trabajaban en esos medios de comunicación. Ez aurrera eta esatzera gauden eta jakina horrek baditu bere ondorioak ondorio latzak esango nituzke, ez bakarria printzipiotan hori biztan da, ez bada lagunak, pertsona daudelako horretan ukituak eta pertsona horien egoera jakina egoera ezin egon horretan luzatzen delako. Euskaldunon egunkaria hitziz, Espainiako Konstituzioa eta Europako giza eskubideen ituna urratu direla ondorioztatu zuten jardunaldian bildutakoek. Un juez no puede ser un medio de comunicación basado en el artículo 129 del Código Penal. La libertad de expresión es que pueda decir lo que quiera el que no quiere decir lo mismo que yo quisiera ver, o oír, o escuchar, y esa es la verdadera libertad de expresión. Entzulen artean ziren, besteak beste, Jon Landa Eusko Jaurlaritzako giza eskubideen zuzendaria, baita Joan Mari Torrealdai, Martzelo Otamendi, Peio Zubiria, Iñaki Uria, Txema Uzmendi, Xabier Oleaga eta Jose Mari Xorz auzipetuak ere. 4 orduko jardunaldiaren ondoren, 7 ondorio plazaratu zituen Bizkaiko abokatuen bazkunak. Horien artean, euskalgintza susmopean jarri izanak, etorkizunean izan ditzakeen ondorio juridikoei buruzko kezka agertu zuten. Bizkaiko abokatuen bazkuna bilduta egon gara goiz osoan eta guretzako hau oso importantea da, psikologikoki alde batetik kasua barruan gauden ontzat, baina baita ere estrategikoki azkenean garbi ikusi baita juridikoki nola baloratzen duten hauek eta nola bidegabekeria bat hasieratik izan zen instrukzio fasetik, hasita izan da bidegabekeria bat eta gero baita ere beste gauza bat importantea, epaiketa hemen kondena bat gertatuko balitz, azkenean egunkaria kondenatzearekin batera euskalgintzaren alderdi soziala ere arriskutan jar daitekeela. Hori ez da gure iritzi pribatu bat, azkenean juridikoki testudatik ateratzen den ondorio bat baizik. El futuro del juicio de Egunkaria o el futuro de cualquier procedimiento que esté en manos de la Audiencia Nacional y en manos de acusaciones particulares de dudosa legitimidad, pues verdaderamente sería hacer de adivino. Es que depende de un montón de cuestiones, pero ninguna jurídica.